Arrosa. Munduan asko bezala, errege bat zegoen. Erregeak 2 alaba zituen. Eta asko maite zituen alaboiek. Eta alabek ere aita maite zuten. Behin, heldu zen notizia. Gerra piztu zela. Eta erregea deitu zuten gerrara joateko. Orduan etxartan imaginatu, tristezia gainezka. Alabak triste, aita gerrara joan bartzuelako, eta aita triste, alabak utzi behar zituelako. Baina orduan, alaba bakoitzari arrosa bana eman zien, eta esan zien. Ara, deus hutsetan egiten baduzue, arrosak zimeldu egingo dira, eta alde egin zuen. Alabak, etxean bizi ziren, lasai asko, talako batean, errege baten semea heldu zen. Eta lehenengo neska zarrenarekin, hasi zen izketan, eta bakizue, alako losintxak, eta gauzoiek konbentzitu zuen berarekin gaua pasatzeko. Eta alaxe, elkarrekin gaua pasazuten, goizean neskaren larroxa erabat zimelduta zegoen. Baina errege seme honek konbentzitu zuen ere, bigarren alaba, berarekin gaua pasatzeko, eta alaxe egin zuten, elkarrekin gaua pasa. Eta goizian, neskaren larroxa erabat zimelduta agertu zen. Eta gero, printzea kalde egin zuen. Erregea gerratik bueltatu zenean, arroxak ikusi zituen biak zimelduak, eta asko izugarri tristatu omen zen.